Gaur domeka da, eta gaur da lehenengo domeka soizela Elizara. Eta pura pena motozte, ze ez erlijioa gaitik, baina Eliza zan leku oso ona jende barrixa zautzeko. Baina, bueno, gumie jarraitzen dabe PlayStationera jolasten, ez dakik zein gogun eurekin, eta haike etxien dau, eta uste dute gero txu hau, erungo eskuela voltatxo bat emotera, eta ez dakit katarata batzuk ikustera, edo lako zer, ikusiko dugu zelan doian. Momentuz, barriro egun lasaia, eta ezin dugu etxetik urten, umiek sofatik altza barte. San Miguel izurretako zeru hartu kolorie, agure zarrak jantzan ikusitarek etxen sok barrie, agure zarrak jantzan ikusitarek etxen sok barrie. Gazpelan dizen intxar saltziek pitxer morkuen txumpletin, Gazpelan dizen intxar saltziek pitxer morkuen txumpletin. Eragin eta beti eragin zarro bazeukek zer egin, eragin eta beti eragin zarro bazeukek zer egin. Garaiko plazan notieloran ermuan asentzitxue. Bueno, bizikleta buelta demotera noie, itxasenatuko da umiek zaintzen eta noie apur bat inguruko ezagutzera eta gerengo dugu aldero ezpitzer edo, zer estenan egun nozu etxien ezin garagon. Jantzan ikasi gura dabena barruetara beixue, jantzan ikasi gura dabena barruetara beixue. Hartu dira bizikleta, ez da bizikleta oso ona, baina bueno, itxien ez buelta demoteko nahi. Eta ez da gena jumona zen, baina bueno, bendik bitxetik urten dago jumote eskerretara. Zaituko da zertzen jatzon behi, hau lako handira, batzen da bara itxasue, ia arepan amatuzten, ez da nahi buelta luzien morda, eta bueno. Calabazie gallena verde punten lorie bellegi, Calabazie gallena verde punten lorie bellegi. Txapel gorridun mutillo rexe krabelinie dirudi, Txapel gorridun mutillo rexe krabelinie dirudi. Hau bizikleta ja, paseo politxe eta laburre, eta oin zaituko nazapuda korrika egiten. Bakizue, ikusi zuen aurreko bidizuek, baina hasieran etorri ginen, hasi ginen entrenatzen astien 3 biderrez, 10 kilometro itxeko ordu baten, eta lortu den nien, derrepente egun baten, emosten kriston berauneko mine, eta hortik horrela ez dute berriro korrik hain. Zaitu naz behin, eta hasi jaten kriston mine, orduen konzertu naz berriro. Ez dut uste alko denik, baina bueno. Txikotan enbilenian mendiolako basuen, txikotan enbilenian mendiolako basuen. Lortu dut, 20 minutu gorrik aiten. Joder, zenba galdu goten. Beragunak itxi gora bera, urret mindoketon dino, orduen kontu zibiliko nahaz, dingot korrikak itxi, nire zerin bihot. Eta konturatu nahaz, irabazin eban fondo guztize, galdotera, zen hau ja lertut eta garrikin dutez 20 minutu. Beraz, nire eta minioki korrika egiten jarretu bida. Harain dutxita bat, eta zuzer bazkaltzera. Topaut ume txikize neure logelan, neure ordenadoriaz. Eta esan dutet, ja ez dutela gehixautziko, eta orduan azarro da nigaz, eta hemen bakarrik azarrauta kalien bakarrik jolasten. Jantzari jantza hanbotopeko erromerizen zanue, Jantzari jantza hanbotopeko erromerizen zanue, Krabelintxubet belarrizen da la rosabile banue, Krabelintxubet belarrizen da la rosabile banue.